Eguerdion denori, Gorbeia lorazaintzan gaude eta gaurko saio hasitzeko Joseba galdera bat botako dizut. Badakizu landare hauek denak zer dakauten amankomunean? 3 pista emango dizkizuet, aber etxean ere asmatzen duzuen. Alde batetik, espezie modura erabiltzen galdire. Beste aldetik, bigarren pista, eltxoak uxatzeko balio dute. Eta 3. pista, Joseba, nola ez, sukaldean erabiltzen galdire edo erabiltzen ditugu askotan. Landare usaintsuak ditugu. Eta ze landare diren, goazen ezagutzera. Lehenengo erakutsiko dizuet adibidez, kurria, begira. Kurria landare hau da. Zer gehiago dakagu, nola ez, perrejila, Joseba, badakit zure etxian eta zure familian matxe duzuela pila bat. Zilantroa ere, modan jarri da, zilantroa ere asko erabiltzen da. Zer gehiago oreganoa, baita ere oreganoa sukaldean erabiltzen dugu pila bat. Melisa bai sukaldean eta bai infusioak egiteko erabiltzen dugu baita ere. Tomillo landaria, kasu hontan tomillo berdia dakagu, baina izaten da pixka bat aurrerago tomillo limoia deitzen dioguna, pixka bat horiagoa da. Zer gehiago, salvia. Salvia ere oso erresa da, politia da eta sukaldean asko erabiltzen dugu. Eta gero ditugu 2 menta mota edo. Betiko menta berde hau, bai sukaldean, bai infusioetan, nola ez, mojitua egiteko udaran, erabiltzen dugu. Eta dakagu beste menta variedade hau, menta txokolate bezala saltzen dugu guk. Eta hau badakit gozogintzan eta horrela asko erabiltzen da baitare. Baitare, sukaldetikan aparte, gure terrazatan eta horrela jartzen ditugu, udako xomorro horiek edo eltxoak, batez ere xomorroak, eltxoa horiek uxatzeko balio dute. Normalian, hemen ditugunak denak ongi egiten dire egun erdiko eguzki batekin, tomilloa agian eguzkitan ongi egiten da. Baina beste guztia goizeko eguzki batekin hor ongi egiten dire, erresa da, ura behar dute astian 2-3 edo horrela, eta beti egin behar dena da, pixka bat landaria eginala, luzatuala, moztu. Zertik egila da landare hauek pixka bat loratzen badie, behin loratuta ja, landaria bukatu egiten da. Eta, usaidun belarrak izango ditugu udara guztian, eta zer gehiago. Egila da, hemen dauden guztietatik datorren urterako tomilloa izango dugu. Beste guztia bukatzen da, landaria bukatzen da, eta landari hau urtero landatu egin behar dugu. Usaidun belarrak egiteko ez dugu olako eremu handirikan behar. Sukaldeko leio txiki batian, 3-4-5 landare egitea oso erresa da. Politiak dire eta benetan pena merezi du. Gero egila da udara aurrera pasatuala eguna mozten duenean eta pixka bat gauak ozten eta horrela hasten duenean, egiten galduguna da landaria ondatu baino lehen, moztu eta perrejila egiten dugun bezala, plastikozko boltsa batzutan sartu eta osgailuan sartu neguan zehar erabiltzeko. Zertakit, makarroi batzuk egin ditugula, salvia pixka bat hartu, baratxuri pixka batekin sartagian buelta bat eman eta pasta plater bat gainetik bota, oso goxua. Eta horrela, usaidun belarrak urte guztian zehar itxian eukitzia badakagu. Egila da baita ere, landare bakoitzak bere propietateak ere baditugu. Kasu hontan, adibidez, melisa landaria, lasaigarria da eta iluntzean alako infusio goxo bat gure etxeko melisakin egitea ere, ze goxo eta ze gustora. Eta menta ere oso lasaigarria da, goxua da, eta infusioak egiteko ere, ongi dago lako landare goxuak etxian eukitzea. Eta bukatzeko, gure usaidun belarrakin egingo dugu alako ambientadore natural bat, edo, lore xorta izan beharrian, usain belar usaidun xorta bat egingo dugu. Orduan, begira, zerresa, limoia pixka bat xerratuko dugu,
Limoi xerra batzuk sartuko ditugu, eta gero puntak kenduko ditugu, eta edateko ere balio du baita ere. Eta, begira, gero, menta txokolatea sartuko diogu, igual salbia pixka bat ere sartuko diogu, eta menta argilagoa ere sartuko diogu pixka bat, salbia pixka bat baita ere sartuko diogu. Eta honek, hau orain uda aldera fresko bezala egiten ari gara, baina hau egiten galdugu baita ere egozi, etxe barruan neguan egozi, uretan egosten baduzu, usaia da zoragarria. Eta baita ere politiagoa da egiteko sartzen galditugu, izotza puxketa batzuk barrenean baita ere sartzen galdire. Onaraino iritsi gara gaur, ze esango dizuet, niretzat oso gauz politiak ikasi ditugu. Zuek hortikan ezin duzue usaindu baino begira, ze goxo, ze politia eta ze erresa. Saiatu zaitezte hau etxian egitea ez da ezer. Politia da eta gustura galdituko zaten gaur, ni bezala. Mila esker eta hurrengora arte.